Arratsaldeon, ongi etorri guzti hori Hondarribiko bikote nagusien dantza suelto txapelketa honetara. Oholtzan, fandango eta arinarin txapelketa hastekotan gara. Bertan parte hartzeko dantzariek gutxienez 16 urte eduki behar dituzte beteta, fandangoak eta arinarina oso ondo dantzatu, zalantzari gabe, eta usadioa edo tradizioa errespetatuta jantzita etorri behar dira. Horiek bete beharreko baldintzak. Txapelketa bada, jokoan, sariak hor dituzue, mahai gainean jada prest, bikote txapeldunak etxera, txapela, trofeoak eta 250 euro eramango ditu. Bigarren bikote sailkatuak, trofeoak eta 220 euro, hirugarrenak, trofeoak eta 200 euro, eta gainerako guztiek bidaisaria, 120 euroko bidaisaria eramango dute etxera. Eta nork erabakiko du zeintzuk diren garaile? Horratzean jada, mahai horretan eserita dagoen epaimaia, prest dira, Idoia Besada Pasaiarra, Naikari Dizuete Lezoarra eta Xabier Mendizabal Donostiarra. Txapelketa Hondarribiko udalak eta Gipuzkoako euskal dantzarien biltzarrak antolatzen dute. Eta azken aurkezpena jada hor, prest dauden bi neska horiek, gure musikoak, Mamen Maltzeta eta Nerea Ugarte. Dantzariak ezagutu behar ditugu, dantzan ikusi behar dituzue, beraz, dantzari guztiak oholtzara deituko ditugu aurkezpena egiteko.
Ezagutu dituzue, hemen dantzan arituko diren 12 dantzari horiek, 6 bikote dira. Txapelketari dagokionez, 2 itzuli egingo ditugu. Lehenengo itzulian guztiek fandangoa dantzatuko dute, orain aurkezpenean jarraitu duten orden berean, eta bigarren itzuli batean, arina. Beraz, berriro ere, fandangoa dantzatzera eta txapelketari hasiera ematea, Izaro Arandia eta Hego Aizpuru Azpeitiarrak. Ongi etorria emango diegu Oholtzara, Ane Jaunarena eta Endika Osari, biak ere Lezotik datoz.
Urrengo bikoteko dantzariak bi herri ezberdinetatik datoz, Irati Olaizola Legazpiarra da eta Malen Arrizabalaga Azpeitiarra. Urrengo bikotea ere, bi herri ezberdinetako dantzariek osatzen dute, Amane Uranga Tolosarra da eta Joritz Iriarte Lesakarra.
Oholtzara ongi etorria emango diegu Ane Lazarobaster eta Jara Sustaetari, Azpeititik datoz biak. Txapelketako hurrengo bikotea Azpeititik datoz, hauek ere Jone Arriaran eta German Aranburu dira.
Fandangoa amaitu da, orain arin-arinaren txanda da, berriro ere urrenkera berean deituko ditugu oholtzara dantzariak, beraz, berriro ere oholtzara, Izaro Arandia eta Hego Aizpuru Azpeitiarrak. Urrengo bikotea, Lezotik datorren bikotea da, Ane Jaunarena eta Endika Osa.
Hurrengo bikotea, bi herri ezberdinetako dantzariek osatzen dute, Irati Olaizola Legazpiarra da eta Malen Arrizabalaga Azpeitiarra. Hurrengo bikotea ere, bi herri ezberdinetako dantzariek osatzen dute, Amane Uranga Tolosakoa da eta Joritz Iriarte Lesakakoa.
Txapelketako hurrengo bikotea Azpeititik datorren bikotea da, Ane Lazarobaster eta Jara Sustaeta. Hurrengo bikotea ere Azpeitiko bikotea da, Jone Arriaran eta German Aranburu dira. Bikote nagusien Hondarribiko dantza suelto txapelketa amaitu da,
ikusi ditugu bikoteak lehian, fandangoa, arina eskaini dituzte. Jokoan, hor mai gainean dauden sari horiek, bikote txapeldunak etxera, txapela, trofeoak eta 250 euro eramango ditu, bigarren sailkatuak trofeoak eta 220 euro, eta hirugarrenak trofeoak eta 200 euro. Bikote gehiago aritu dira hemen dantzan, eta guztiek eramango dute saria etxera. Lautik aurrera sailkatutakoek 120 euroko bidai saria. Eta nork irabazi duen, hori erabakitzen jada lanean, horratzean puntuak batzen, horrari da epaimaia. Epaimaia 3 personek osatzen dute, Idoia Besada Pasaitarrak, Naikari Bizueta Lezoarrak eta Xabier Mendizabal Donostiarrak. Lan zaila izango dute, ikusi duzue zelako maila erakutsi duten dantzariek, eta puntuak eta hori, eta espero eztabaida luze ez izatea erabakia hartu bitartean, berriro ere oholtzara deituko ditugu dantzariak. Lehen dantzatu duten urrenkera errespetatuta, lehenengo 3 bikoteek fandangoa eskainiko dute, eta azken 3ek arina. Baina hau da lasaiago, lehiaketatik kanpo, eta plazan ondo pasatzera deituko ditugu. Beraz, berriro ere oholtzara kasu hontan fandangoa eskaintzea, Izaro Arandia, Ego Aizpuru, Ane Jaunarena, Endika Osa, Iratiola Izola eta Malen Arrizabalaga. Gainerako 3 bikoteak beste 6 dantzari oholtzara, kasu honetan arina eskaintzera, Amane Uranga, Joritzi Iriarte, Ane Lazarobaster, Jara Sustaeta, Jone Arriaran eta German Aranburu.
Txapelketa amaitu da, epaimahaiak erabaki hartu du, hemen jada izenak, eta hasieran genion txapelketa hau antolatzen Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarra eta noski Hondarribiko udala ere hor direla. Sariak banatzera oholtzara deituko ditugu Hortzi Alonso, Hondarribiko udaleko kultura zinegotzia eta Estitxu Urtizberea alkate ordea. Sariak 3-2-1 hurrenkera horretan banatuko dira. 3. saria, trofeoak eta 200 euro etxera eramango dituen bikotea, 3. sailkatu den bikotea, Iratio Laizola eta Malen Arrizabalaga Legazpi eta Azpeitiko bikotea. Bigarren bikote sailkatuak, trofeoak eta 220 euro etxera, Ane Jaunarena eta Endika Osa Lezoarrak. Eta aurtengo Hondarribiko sueltoko txapelketako irabazleen izena ezagutzeko unea, jada eskutan txapela horiek, trofeoak, 250 euro, aurtengo irabazleak, Jone Arriaran eta German Aranburu Azpeitiko bikotea. Eta txapelketen tradizioak agintzen duen modura, txapeldunek fandangoa eta arina eskainiko dizkigute, Jone Arriaran eta German Aranburu berriro dantzan ikusteko aukera, datorren urtean berriro hemen izango gara, datorren urterarte.